bigarren etapa honen ostean, lider zaude Iruñarreko itzuli honetan, gaur hirugarren, atzo ere hirugarren izan zinen, nola junda gaurko etapa? Bueno, egia esan oso gustoa indako etapakin. Aurretikan hiru txirrindulari jundia, eta pixkat atzeko taldea behi kontrolatzen junda. Eta gero ja ikusetenian Maier bakari jundala. Nik atzetikan arrankatzia erabaki eta harrapatu dut Maierrei. Eta, aiala lider zijoan orduan, nahi tokatu zait iratzia eta atzetikan lanian jarria. Eta harrapatu dugu, baina gero paroia aprobetxatzen izarok arrankatu eta metako bidean ja beha bakarrik jutia lortu du eta beak etapa irabaztia eta nik liderra hartzia eta mendiko liderra eta sprint espezialak mantentzia. Taldearen zat, beraz, egun perfektua. Taldearen zat, egun perfektua. Bai, egia esan oso pozik, pentsatuta genuen edo planetatuta genuna oso ondata zegu eta, aber bihar ze gertatzean. Bihar, argi dago, zu izango, bazarela momentuz indartsuena, erasoetan bakarrik geratzen zea iaia, baina gero helmuga momentuz ez du lortu tarterek irekitza eta denbora berdinduta zaudeteanak. Bai, hoi da, oaingoz lehenengo txirrindulariak denboa igualian gaude, orduan, bihar edo aldeiten edo metan, segundu pikatzen o irabazten saiatuko gara, eta liderra irabazten. Sorte, mirati. Eskerrik asko.